Gure lehen gonbidatua Irlandarra da, eta 75ean etorri zen lehenbiziko aldiz Euskal Herrira, orduan izan zuen bere lehenbiziko kontaktua Euskararekin, eta Euskararekin lehenbiziko kontaktua gero 80ean etorri zen berriz, eta 56 urte daramatza Euskal Herrian zubizoragarri bat eraikitzen. Gurekin Jo Linehan. Jo, harrapatu baituzu, eske... Barkatu, Jo? Bai. Zer gaitik. Hemen txiste bat kontatu du Xabik eta pixkate, bueno. Baina hori baino lehen, zuk beste kontatu baina hori duzu eta hori. horrekin zeukan lotura eta... Dena delakoa. Bueno, berdin da. Zentratu egingo gara. Jo, arratsaldeon. Ongi etorri, Eskerrik asko. Irlandan ere txisteak gustatzen zaizkizu eta umorea badaukazu, zuek ere. Handia gainera, ezta? Bai, baina ez dut kontateko txisteak. Ez dut txisterik kontatuko. Esan zidan nire emazteak ez. Hori esan zizun emazteak txisterik ez kontatzeko. Txiste txarrak. Txiste txarrik ez kontatzeko. Bueno, horiek ere, txarrak ere onak izaten dira. Txarrak ez onak. Ez horik, oso ongi. Ederki, Jo, zu 75ean izan zenuen zuk lehenbiziko aldiz Euskal Herriaren berri edo lehenbiziko aldiz 75ean, ezta? Bueno, ona etorri nintzen bizitzara, mila bederatziun laurogei urtean. Baina lehenago egon nintzen 74 urtean eta 5ean. Nire lehenguzu eta bere zorre luzeko emaztearekin garatu nintzen, bi aldiz. Eta zu Irlandan sortua zara? Irlandan pasatu duzu zure haurtzaroa? Bai, jaio nintzen Waterford, Gailikoz, Portlarriga, eta eskolara joan nintzen, eta gero ugari igaro nuen haurtzaroa, eta, bueno, bakizu Irlandan, Irudiak ikusten ari gara, bai. Irlanda bakizu, irla bat, zehazka bat bezala, vertikalan, eta iparraldean Belfast, Derry, mendebaldean Galway, hegoaldean Cork, eta hemen nire sortaria, Waterford, Portlarriga, ego ekitaldean. Eta hiruburua Dublinen hemen, ekialdean. Nola gogoratzen duzu zure haurtzaro Irlandan? Pasaia, nire ama, aitak, familia, nire aitona, veterinarioa izan zen, eta bitxaekin, behiakin, ardiakin, zaldiakin, txerriakin, hori. Natura orduan. Bai, oso, eta memoria politak dauzkat nire haurtzaroan. Oroitzapen politia dauzkazu, eta gero erabaki zenuen Euskal Herrian hemen geratzea, 80ean esan duzu, ezta? Bai. Zergatik esan zenuen bani hemen geratuko naiz? Ez dakit, igual, Londresko instituto batean, irakasle bezala, aritzen lanean ari nintzen 8 urtez. Eta, aldatu nahi nuke, aldaketa bat, eta referentzia bat naukan Euskal Herria, orduan etorri nintzen ona. Horrek esan nahi du, aurretik ere izan azinen, baina bazenekien zerbait Euskal Herriari buruz, Euskarari buruz ere agian, bazenekien zerbait? Bai, karrera egiten ari nintzean Birmingham herrian, Inglaterran, emigratu nire familiak emigratu zuen Londresera. Orduan, nire karrera egiten nuen Birminghamen herrian, eta han bertan hautazko ikastro bat, nire esena eman nuela, Espainiako gerra zibilari buruzkoa da zen. Eta horren bidez kontoratu nintzen herriaren fasismoren kontrako borroka, eta oso meretsi nuen, eta horren bidez ere Euskal Herria eta euskara exististen zirela konturatu nuen.
Eta zu, euskaraz ikasten hasi zinenean, non ikasi zenuen, non hasi zinen? Euskaltegira joan zinen, kalean hasi zinen ikasten? Bietan, eta aldudan leku guztietan. Euskaltegietara, kaleetan, medikuarekin, liburutegiekin, autobuseetan. Altzen guztia. Ja, bai, aldudan. Alduzun guztia. Zailena zer egin zaizu? Zailena, bai? Aditzak. Bai? Aditzak eta ez dakit moduak. Hori da. Baina ez dut uste euskera bereziki beste hizkuntzak baino zailagoa. Zailagoa denik. Ez dakit. Alemana, japonara, txinoara, rusiara. Denbora behar da, denak ongi ikasteko. Bai. Dedikazioa behar da. Eta zuri, euskara ikasteak zer eman dizu? Ateak ireki dizkizu hizkuntza ikasteak, euskara ikasteak? Zer eman, asko. Bizitza sozial, harremen sozialetan, nire lanean, itzultzaile tekniko gisa lanean egon nintzen, eta adibidez testuak, bi bertsioak eritzi ziren nire mailaren, eta dudarren bat banuen, beste bertsioara ikusi Begiratu zen ezaken, ez da? Bai, begiratzen, eta normalki konponbide bat aurkitu nuela. Zertan dira berdinak, zertan dira ezberdinak Irlanda eta Euskal Herria? Ezberdinak, antzetakotasun baitere, biak badira. Adibidez, bizitza sozialen kaleatan, hemen kaleatan askoz egoten da jentea, ez da? Igual, Irlandan, tradizioski, etxean, zure etxean, o lagunen etxean, beste desberdintasuna da, hemen txiketeo, kuadrillan, taberna batetik bestera, Irlandan igual leku konkretu batean geratzen gara, o geratzen ginen, eta lagun batekin o birekin, baina kuadrillan ez. Bueno, aldatzen ari da, bai hemen. Euskal Federazioarekin ere lan egin izan duzu, ez da, Jo? Kirol Federazioa. Kirol Federazioarekin, bai. Orain dela 15 urte, 3-4 urtez, ezait goratzen, baina sokatiraren atalaren zat. Eta itzultzailea gisa, itzultzailea ingelesara, bai Suedian, Johannesburgen, Amsterdamen, eta baina realitatez ere berean naziarteko ordezkari embajador bezala. Adibidez, nire lana euskal selekzioaren agenda bultzatzeko. Eta nire lana azken finean izan zen asmo hori Euskal Federazioaren agenda nola esaten den kontratuak eta zalantziak konbentzitzen saiatzea. Bueno, bihar nuela, saiatu nuela. Oso ongi. Eta lagunkara elkarteko partaidere bazara? Barkatu? Lagunkara? Lagunkara, bai. Lagunkara da gure Euskal Irlandarko elkartea. Hemen oso aktiboa da. Eta ekitaldi ezberdinak antolatzen ditugu urtero. Gabonetako Baskaria,
Santa Brigida gure patroia, orain otsailean lehena, San Patricio egunan martxoaren amazazpian, eta bereziki Bloomsday. Bloomsday kainaren amaseian. Leopold Bloom personaia izan zen James Joyceren Ulysses eleberiko personaia nagusia izan zen. Bloomsday. Hortan, ospatuko dugu Bermeon. Bermeon, ados. Beraz, herri batetik bestera ibiltzen zarete. Bai, Donibane egon ginen, Iruñan, Bilbon, Donostin, Gasteizen. Aurten Bermeon.